proposamena herritarren artean zabaltzen eta txosnak herri erdian nahi ditugula aldarrikatzen aritu gara. Jado, San Ignacio kalea eta metro inguruko taberna guztiek begi honez ikusi dute txosnak leku aldatzea. Jaiak herri erdian ospatuz komertzioak ere irabazle ateratzen baitira. Riojana, Santi, Sicili, Eskalon, Goiko, Loraitz, Karraka, Batzokia eta horrela 24 taberna arte. Jai batzordeak herritar ugari eta jaietan parte hartzen duten hainbat kultur eragileek euren atxikimendua adierazi digute. Eta orain galdera pagina. Orduan, zein arazoa? Gu argi daukagu. Txosnagunea lekuz aldatzea ez da teknikoki egingarria den edo ez aztertzea soilik. Baizik eta aldaketa posible egiteko borondatea dagoen ala ez. Borondatea egonez gero, gu prest gaude mahai baten inguruan gauzak hitz egin eta adosteko. Ezin ahaztu, historian zehar Erandioko jaiak eremu oso ezberdinetan ospatu izan direla. Plazan, metroan, merkadilloan, kiroldegian,